bai izan. Bai, ikastaro honen helburua batez ere da jendeari pixka bat pentsaraztea eta bultzaraztea hausnarketa egin dezan benetan eskuartean zer daukagun, ez? Noraino den lan garrantzitsua eta delikatua hezkuntzarena. Pertsona bat azkenean kuestionatzen berezkoa ematen duen hori aldatu daitekela, astearekin bakarrik ja bere talantea aldatzen da, bai? Eta pixkat hori litzateke helburua. Hortik aurrera kuestionatzea daukagun sistema, jakin nola egin liteken hobeki, nola egin daiteken sistema barruan, sistematik kanpora joan behar izan gabe, eta gero ezagutzea gure gandik gu baino lehenago izan diren beste pertsona batzuk hauxe bera pentsatu izan dutena eta beren ereduak egin dituztenak aspalditik eta betidanik, eta pixka bat eredu nagusi horiek pixka bat jakitera.